Bueno, hau ezagutu nuen Martin Orberen bidez. 1980 urtean edo izango zen. Ni orduan beste enpresa batean nengoen lanean, eta Martin hurbildu zitzaidan galdetzera ea nire ordu libreetan edo prest nengoen UEUko liburu batzuk idaz makinaz pasatzeko. Ordurako ja UEUk ibilbide luzea edo zeukan ja argitalpen lanetan, 1973an sortu zen, uste lehenengo liburuak 1977an hasi zela argitaratzen, eta ni 80. urte inguruan proposamen horrekin etorri zen. Oker ez banago fisika generala edo zan lehenengo liburua, eta pasazizkidan testua eskuz idatzita, ze orduan horrela pasatzen ziren testuak. Jose Ramon Etxebarria, Oskar Ezenarro, fisika saileko liburua zen, eta pasazizkidan originala, eskuz idaz makinaz pasatu. Orduan, lehengo idaz makinak ziren oso arkaikoak, gaur eguneko teknologia ezagututa. Orduan, idaz makinaz pasatzen genuen zegoen testua, simboloak eta zeuden tokietan utzuneak usten genituen, eta irudia zeuden tokian ere tarte bat zuria. Orduan, testua pasatzen nuen idaz makinaz, Martini pasa, eta gero Martinek egilei ikusteko akatzen bat edo zegoen, orduan ezin zan zuzendu, tipesa zan modu bakarra hori zuzentzeko, orduan letraren bat txarto bat zegoen, tipesepikin pasatu, eta gainean saiatu alik eta txukunen ordezkatzen, baina akatz asko egon ezkero errepikatu egiten genuen horri aldea, baina normalean akatz gutxi egoten ziren. Eta behin testua, gure idatzizko testua pasatuta, eurak egileak egiten zituzten zeinuak edo falta ziren zeinuak edo eskuz, rotrinakin eskuz, eta gero irudia baita ere eskuz. Orduan hori izaten zen, liburuaren originala edo gero garai horretan Banko de Bizkaiak laguntzen zigun, eta argitalpena horren bidez egiten zen. Orduan hori izan zen nire lehenengo harremana eurekin. Bai, nik Martin Orbe ezagutzen nuen nire irakasle izan zalako, zean uri, nik Zulaibarren egin nuen lanbide heziketa, eta Martin Orbe izan zen nire irakaslea. Orduan, hortik ezagutzen nuen, eta behin liburu horiek eginda, laguntza behar zuen Martinek udako ikastaroetan matrikulazio prozesuan laguntzeko. Garai horretan bera zegoen bulegoan, bulegoa zeukan Ulibarri Euskaltegiko gelatxo batean, eta Martin horregoten zen arratsaldetan edo, eta udako ikastaroen matrikulazio garaian, ekaina eta uztailan, eskatu zidan laguntzeko. Orduan, 1900 eta 81ko udan eta 82ko udan, egon nintzen udan Martini laguntzen matrikulazio prozesuan. Garai horretan ni Leioan nengoen lanean, Euskarerako kabinete teknikoan, eta gero lan hori bukatu eta arratsaldetan Martini laguntzen matrikulazio prozesuan. Eta 1982ko udan izan ziren nire lehenengo udako ikastaroak. Orduan, niretzat izan zen gauza harrigarri bat, ez? Martin etorri zen nire etxera bila, gogoratzen naiz, doska zean, eta Iruñar arte Arratiatik barrena, ez dakit, garai horretan pare bat ordu edo 3 tardatuko genituen, baina, Martin oso hizlari ona da, eta beti oso lagun ona izan dut, orduan, berarekin, bide guzti hori egin nuen, eta Iruñera iritsi, eta Martin eta ni bezala, beste hainbat herrialdetatik, iritsi ginen, zer dozena bat pertsona edo, antolatzen, udako ikastaroen antolaketa osoa egiten zen, igandez joaten ginen, bezperan, eta 15 egun oso egoten ginen bertan, igandez joan, eta hurrengo larunbat arratsaldera arte, 15 egun oso. Orduan, ara iritsi, gauza guztia jaitsi kotxetik, eta, eura ja lehen dizaukaten rodajea ez, orduan bakoitza bazekien zein zan bere lana ez, idazkaritza montatu, ikasgelak, rotulazio guztia jarri, eta, hor ja hasi nintzen ezagutzen, UEUko beste jendea.
batzuk ezagutzen dituen liburu egileak eta zirelako tarte horretan, baina beste asko hori izan zen nire lehenengo kontaktua hau egun, 82ko udako ikastarotan. Eta gero hasi zen, behin igande arratsaldean guzti hori montatuta, joaten ginen afaltzen Benta Andres. Zizurren bidean zegoen jatitze bazan, eta uraia ohitura moduan zuten, eta nila hor eurekin batera joaten nintzen, afaltzen. Eta, afal ondoren, tertulia, eta, dana prest urrengo egunerako. Eta urrengo egunean jazten zen, jentea, motxilakin, jentea bertzara iristen. Eta, aipatu behar da, urte horietan, jente handana hurbiltzen zen udako ikastaretara, ez dakit 82. urtean, ez dakit 600-700 pertsona ginen. Larraona ikastetxe nagusia zeukan espazioa 300 ikasle edo hartzeko, egoitza moduan, barnetegi moduan, ez? Kolegio Maior bazan, orduan jentea lo egoten zen urtean zehar, orduan jente asko kokatzen zen bertan, baina hortaz aparte erabiltzen genituen San Fermin ikastola, sasoi horretan zeukan baita ere egoitza, orduan San Fermin ikastolako egoitza, Azpilikueta, erabili izan ditugu Iruñean hainbat eta hainbat egoitza jentea ostatu hartzeko. Eta oso esperientzia polita izan zen, Euskal Herri osoko jentea hurbildu zen, hizkera desberdina, adin desberdinetako jentea, gozada bat. Ikastaroak ziren goizez eta arratsaldez, eta gero arratsaldeko 6etan edo bukatzen zanean, saio osagarriak egoten ziren, batzuk berak antolatutakoak, baina beste asko berez, jentearen partaidetza osatzen ziren, izan fulbito txapelketa, dantza ikastaroa, ez dakit, hainbat eta hainbat jarduera antolatzen ziren, partaiden ekimenez. Eta gero gauez ere antolatzen genituen, saio osagarria, izan bertso saioa, antzerkia, hainbat eta hainbat ekitaldi. Batzuk Larraonan bertan, egoitzan, eta beste batzuk hortik kanpora. Iruñean ere antolatu izan ditugu, Takoneran antolatu izan dugu musika jaialdia, edo Iruñean zehar baita ere. Eta, niretzat oso berezia izan zen, hori, batez ere, jentearen parte hartzea, jarduera guztietan, dana egiten zen borondatezko lana eskatzen zen gauza guztietarako, jantokien txartelak hartzeko, edo zer gauzetarako, eta beti jentea prest edo zer gauzetarako. Orduan izan zen, txundigarri, ez dakit. Maite minduen nintzen. Ueutaz. Gogoratzen naiz, urte askotan saio osagarriak antolatzen genituen Iruñean zehar, eta azpiegitura edo jartzen zuen udaletxeak, ez? Ez dakit, Takoneran antolatzen genituen kantaldiak, eszenarioa, argindarraren guzti hori, eta eurak antolatzen zuten, baina, ez dakit, iritsi zen urteren bat, aldaketaren bat egon zala bertan, eta esan ziguten aurreko egunean, ez zutela hori gure kargo izan behar zuela. Ez dakiz talde izan zen orduan, baina, nahiko talde potenteak ekartzen genituen, eta galdetu ginen, zer behar zuten, minimoa zein zen hori antolatzeko, eta behar dugu grupo elektrogeno bat, ez dakizen bat, ez dakit, gaitasun batiotarako gaitasuna, eta nik ez nekin zer zen grupo elektrogenoa. Eta, hor, alokatzen grupo elektrogeno bat, jakin gabe zer zen. Eta, gero eraia jakin nuen, eta, gero ikusten dudan bakoitzean aparato hori gogaratzen horretaz, ez? Hori izan zen anedota bat. Gero anedota asko salmonelaren urtea ere oso berezia izan zen. 87an izan zen. Eta lehenengo afarian izan zen, gainera astelehen gaueko afarian, jente asko, gainera zen merluza asalmonada edo jartzen zuen, orduan, oso gozo zegoen, eta oso ondo jaten zen Larraonako jantokian. Eta,
hainbat ez dakit zenbat pertsona, egongo ginen agian 600 pertsona urte horretan, eta erdiak edo gaixotu egin ginen. Eta, nahiko horra izan zen, hainbat eta hainbat pertsona ospitalean bukatu zutelako, batzu pasa egin ginen, nik kasualidadez 8 hilabeteko nengoelako, baina, izan izer larria, eta, beste asko pasatu zuten 15 aldi osoa ospitalean, eta, pizkat gogorra izan zen, baina bestalde, baita izan zen, jentearen parte hartzea edo konbibentzia oso ona izan zen, ez? Ze jentea zegoen residentzia desberdinetan eta batzuk ezin ziren mugitu hogetik, orduen beste batzuk ari ziren txandak egiten eta bakarrik ez gelditzeko, eta oso polita izan zen. Eta, gero, Gareseko jaiak hori izan dira guretzako urte askotan, derrigorrezko irteera, ez? Santiago egunea zanongo jaiak, eta, 2-3 egunetan joaten ginen Gareseko jaietara, gero Mainerura baita ere bisita, edo, ez dakit, ilargipean jandituguan parrillada batzuk egin ditugu taldetxoetan, orduan, oso anekdota politak eta lagunonak. 82ko udako ikastaroetan egon nintzen udan lanean, baina gero nik jarraitu nuen HU lanean. 2003ko udako ikastaroetan egon nintzen Martinekin berriro lanean, eta uda horretan izan zen, Martineia erabaki zuen ustea zuzendari lana, eta aritu ziren egun eztabaidatzen, nor izan ziteken ordezkoa, nola antolatu dira eskaritza, eta orduan erabaki zuten, Baleren bakaikoak izan zuen, baietz, eta eskaini zuten berari, eta bera baietz eman ondoren, Balere bakaikoa zegoen Donostian. Eta, erabaki zuten Bilboko bulegoa mantentzea, orduan, pertsona bat behar zen Bilboko bulegoan egoteko, eta, Baleren unibertsitatean zegoen lanean, eta, behar zen bulego lanak egiteko pertsona bat. Eta, niri eskaini zidaten lan hori egitea, eta, baietz esan nuen. Eta, 2003ko irailean edo, hasi nintzen, 1983an, hasi nintzen webuko langile moduan, Ulibarri Euskaltegia, zeukan bulego batean hor lizentziado pozan. Orduan, hor hasierako garai hori, pizkat, gogorra, bakarri lan postu batean, ze, urtean udako ikastaroetan oso babestuta zaudez, jente pila zure inguruan eta hori, gero urtean zehar, zu bakarrik horretan, ez? Pizkana, baina egia esan, Martin Bilbon bizi izan, Erandion bizi izan, orduan, eta, urruin naunkan, gero Bilbon, Jose Ramon Etxebarria, esan edu, zegoen hain jente Bilbo inguruan bizi izana, eta, niretzat apoio handia izan da, eguneroko lanean zedo zer gauza, eurekin kontatzen nuen. Gero taldera gilea biltzen zen hilabetean behin, eta, bilera joaten ginen egiten toki desberdinetan, bai Bilbon edo Donostian biltzen ginen Elujarren edo Bergaran baita ere, uneden, garai horretan Luis Mario Andresan zegoen, orduan toki desberdinetan, eta horra hasi zen pizka bat, antolakuntza lanetan horra hasi nintzen, ordura arte zen Martineri laguntzea, baina horria zen udako ikastaroek antolatzea. Sasoi horretan sailek antolatzen zuten, sailak antolatzen zuen ikastaroa, bere arloko ikastaroa, orduan harreman zen sailburuekin gehien bat, eta gero, zuzendaritzarekin. Eta, horrela hasi nintzen, pixkanaka, 83an, eta gero, tokatu zitzaidan hasi eta nahiko askar, 84an, Aralarren egin zen lehenengo, bilera edo, ez dakit batzar nagusia edo, oraindik UEU ez zegoen legeztatuta, baina, pizka zen, ordura arte, UEUren inguruan lanean aberi zen hainbat jente, pizka bat, ikusteko ez, UEU nondi nola joan behar zuen urrengo urteetan, eta horria ezagutu nuen, jente, UEUren inguruan zebilen, hainbat eta hainbat jente.
Eta, bueno, hor erabaki zen ja hurrengo urtean, 1985ean, UEU berriro iparraldera ere itzultzea, ez? Udako ikastaroak, 1983tik 17 urtetan Ipar Euskal Herrian izan ziren, gero hegoaldera etorri zen, Iruñean finkatu zen egoitza, eta Aralarren erabaki zen, pixkat hori berriz ere iparraldera itzultzea, eta baita ere, euren jarduera zabaltzea Euskal Herrian zehar. Eta, hortik datoz, 1985 urtean, antolatu genituen udako ikastaroa bai Iruñean eta bai Baionan. Eta hasi ginen baita ere, jardunaldiekin hiriburu desberdinetan. Donostian hasi ginen, Bilbon, Gasteizen, Iruñean, eta urtero hasi ginen egiten jardunaldiak gero urtean zehar hiriburuetan. Ez dakiz daukat oso, lehenengo badaki sinetzen nuela idazkaria, gero idazkari teknikoa, gero idazkari nagusia, ez dakit noiz hasi zen fiktura hori sortzen, ez? UEU berez 1986an eratu zen kultur elkarte bezala, bai erkidego autonomoan, bai Nafarroan, bi kultur elkarte desberdin, bat erkidegoan bestea Nafarroan, eta Ipar Euskal Herrian asoziazio lege bat zegoen, eta horren 3 elkarte moduan zeuden. Eta horren inguruan ja sortu ziren figura batzuk, ez? Zuzendaritza bat, talderagile bat, eta idazkari figura. Eta hortik hasita, ez? 86an ja agertzen da figura hori. Naturaltasunez, ez? UEU ez da inoiz izan pertsona baten, ez dakit, zuzendari bat egon behar zuen, ez? Figura publiko bat egon behar duelako erakundean, eta, esan garrantzitsua da figura hori, ez? Lan asko egiten duelako, eta borondatezko lana da, eta, hori gaur egunera arte mantentzen da, eta hori nik uste altxor bat dela, guretzat, eta, euskal gizartearentzat. Orduan, zuzendari figura hor zegoen, baina zuzendari atzaren inguruan beti zegoen talde bat, ez, talde eragile. Eta, hori izan pixka bat, taldea edo taldean hartzen ziren erabakiak eta lanak ere banatzen ziren, naiz eta beti pisua handiena zuzendariak izan, eta, esan idazkaria hor, beso edo, aldean, alboan edo ondoan, beti izan dugun egon garen, ez, bai zuzendaria eta idazkari nagusia. Pixka gidatzeko, ez, proiektua, koordinatzeko, elkarlanerako, eta, lerro guztia, behar bezala, eramateko. Zuzendari bakoitzak? Bai, pertsonak garen heinean, bakoitza daukago gure lan egiteko modua, eta elkarlanerako ere, ohitura batzuk edo, desberdina direnak, ez? Orduan, lehenengo goten da hor, fase bat, adaptazio fase bat, ez? Ez dakit, zuk ohitura batzu dituzu hartu eta aurreko zuzendariarekin, eta batzutan horiek joan behar zara moldatzen, ez? Zuzendari berriaren gana, eta bera ere gauza bera, ez? Gauza bada taldera gilean zaudenean, gauzak modu batera ikusten dira, baina gero zuzendari zaudenean, gauza batzuk, erabaki batzuk, nahiko azkar edo hartu behar dira, ez? Orduan, hor, zuzendari bakoitza desberdina denean, hori modu desberdinetara eraman dugu, baina, egia esan oso posik eta oso gustora guztiekin, bakoitzarekin gauza desberdinak ikusten eta ikasten joan naizelako. Nik UEUn ikusi dudana da, sartu nintzenetik, 1983tik, lehenengo urteak, 2000 arte, hainbat, UEU egon dela hausnarketa etengabe batean, ez? Igual gizartea ere, justu aldatzen ari zalako, edo etengabe ari da aldatzen, baina, bai unibertsitatea arloa, euskalduntze prozesua, nik ikusi dut UEUn hausnarketa hori etengabe egon dela, ez? Orduan, UEU izaera legala sortu zuen 86an, baina hor, lehen aipatu dudan bezala, talde txiki bat zegoen, ez? Talde eragile bezala, baina beti aipatzen zen, artikulu bat ateratzen zen medioetan, eta ez dakin hor, UEU, eta orduan hor,
sortu zen kezka hori, ez? Pixka bat, nor zan ueu, nork idatzi zezaken ueuren izenean, nor joan zitekeen edo zein mai ingurutara ueuren izenean, eta, pixka bat zen identifikazio modu bat, ez? Eta orduan, ikusi zen, kongresua egitearen beharra, pixka bat ueuren hildoak eta, definitzeko, eta bestetik, ueuren eraketa edo adosteko. Orduan, hori izan zen, 1985 Donostian egin genuen kongresua. Egia esan aurreko udatan eta udako ikastaroak ere aprobetxatzen ziren hausnartzeko eta asteburuetan eta erabiltzen genituen asteburua lanketa guzti hau egiteko. Orduan, honen beharra, kongresuaren beharra ikusi zen, alde batetik, hori ez, pixka berdefinitzeko euren bidea, eta gero, bide horretan, ze eraketa modu eramango zen aurrera. Eta hor sortu zen, pixka bat, bazkidetzaren figura edo osatu beharra, ez? Identifikatzeko, ez gu, ez dakit, batzar nagusi deitzen dugunean, ze ordura arte batzar nagusia ziren, udako ikastaroak bukatzen zen azkenengo egunean, ez? Horra ematen zen, egindakoaren berri, egiten zen balantze bat, da hori izan pixka bat batzar nagusia edo. Baina behin kongresuaz geroztik, hor bai sortzen da bazkide figura, eta hor hasten garaia, urtero batzar nagusia egiten, eta beste modu batera funtzionatzen. Ez da asko aldatzen, baina zeuden gauza batzu mantentzen dire, talde eragilea, sailburuen biltzarra, baina beste batzuk sortzen dira. Eta hor sortzen da bazkidetza figura. Garrantzitsua da, ez da, bazkidea ueurentzat? Oso. Bai. Sortu zen 1985an, ez dakit 250 bazkide edo, eta gaur egun dira gara 1300 bat, orduan, ni uste dut garrantzitsua dela eurentzat, hor sare bat dagoela ikusten dalako, eta indargune bat dalako, pixka bat jakitea, ez, euk ze babes edo, ze sustrai daukan. Aldatu da, asko aldatu da arlo teknologikoan. Ze lan egiteko modua eta gaur lan egiteko modua ez dauka zer ikusirik. Lehen dena askoz mantsoago zijoan, ikuste, lehen aipatu dut liburuan nola egiten ziren, gauza bera udako ikastaroen proposamena, gutunez jasotzen genuen dena, orduan dana joaten zen askoz mantsoago. Gero iritsi zen fasaren garaia, gero posta, eta gaur egun sare sozialak, eta ikusi hori, arlo teknologikoan asko garatu da 55 urte hauetan. Eta ueu jakin du garaian garaiko aurrekuntzei egokitzen, eta proiektu berriak sortzen baita ere, ez? Orduan, bide horretan aitzindariak izan garela uste dut arlo askotan. Zer mantendu da? Pixka bat espiritua. Horren lan egiteko ilusioa, motivazioa, talde izaera, guzti hori. Ueuk ekarpen garrantzitsu egin duela Euskara eta Unibertsitatea uztartze bidean. Hainbat alorretan. Profesionalak formatzen, kontutan eduki behar da, 1983an udako ikastaroetara joaten zen hainbat eta hainbat jente, euren formazio osoa gazteleraz egin zutela. Orduan, gu izan da askorentzat, euskaraz trebatzeko toki bat. Gero, unibertsitatean edo institutuetan edo hainbat tokitan, lan hori euskaraz egin ahal izateko. Beste ekarpen bat izan da, testugintza, horrekin batera, sortu du materiala, gero, eskoletan eta euskaraz testuak izateko. Ekarpena, euskal komunitate zientifiko intelektuala biltzen. Hor ere, ekarpen izugarria egin du, euskaraz produzitu den guztia biltzen. Tesiker, unibertsitate mailako tesiak bildu ditu.
ikerlari gazteen bilgune da. Bueno, orduan, ekarpenak maila askotan egin ditu. Online formazioa euskaraz eman daitekela, bueno, frogatu du. Eredu pedagogikoa sortu du bideo horretan. Orduan, etengabeari da ekarpenak egiten. UEU da nire bizitzaren parte handi bat. Bezin dute nire bizitza kontatu, UEU aipatu gabe. UEU 33 urte hauetan aukera izan du lagun ezin hobeak egiteko. Jente askorekin harremantzeko aukera izan dut, eta horrek eman dit, bai maila pertsonalean zein profesionalean garatzeko. Lan talde desberdinetan lan egiteko aukera izan dut, eta horrek esperientzia eta lan giro ederra eman dit. Bestaldetik, sinesten duzun proiektu batean lan egitea oso polita da, eta aukera izan dut euskaraz lan egiteko, orduan euskaraz bizitzeko aukera nire bizitza esparru guztietan, eta hori lan ederra da.